Etorri goain, Iker da, Sebastian. Sebastian, Iker 3 aste barru edo aikia izatea dijo. Eta zuri etorri zaizu aikia izatea dijola eta aholku eske. Sebastian, 3 astera, trantzelatzean naukazu, biberoia eta painalaldatzen, arituko naiz jotasu, nere aurretik aldarte hortan, nola pasatu zerantzu, berso afaria dagoenean, ze aitzaki jartzen dezu, ze aitzaki jartzen dezu. Ni konsejuak emango ditzut, baina epeka, pixka batean astu ezazu, berso afariko buelta, zure Andrea bere alaxe, usten aziliteketa, zeure kotxean depositoa, beti bili beteta, beti bili beteta. Ofizioa berria dau, burua usten nabarmena, ta orain ni naiz zure ondora, kontseju eske datorrena. Baldin erretzen baldin bazaio, umea ipurdi dena, oxiplastin edo ta kalber, zein da bietan onena, zein da bietan onena. Irudien zure barruan, kezkak dituzun nabarmen, eta aurretik eduki dezu, informatzeko lainkemen, argita garbi esango dizut, nilen zer egiten nuen, urrepel pixka lehenbizitikan, eta kalberra ondoren, eta kalberra ondoren. Andrea estu ibiliko da, gizona pixkat lasaio, bentaja pixkat badegu eta ala baldin bada naio, bersolariak sortu ginen da, honen beste zeharraio, kantatu eta lo hartzez badu, ze Kristo egin behar zaio, ze Kristo egin behar zaio. Gauean eta goizalde hortan, negarrotza sarri entzun, eta orduan aita bezala, izan behar hainbat zentzun, argita garbi esango dizut,
iker zerrein behar dezun, aurra negarrez hasten denean, zuk berso egin erantzun, zuk berso egin erantzun. Lenda biziko biberoia zan, ta ondoren paketea, ordu txikitan negarra notxa, egundoko atakea, ta ikusi det gaur zuzerala, jakitun elegantea, ta honena det alasten bada, zugana eramatea, zugana eramatea. Astuta nago nola izaten dan, badator zer iskan bila, ez du asuna jotzen bazaitu, zula zaietorri bila, baina ez dakit emango dezun, zuk behartzen duken maila, aita egitea lan erreza da, guraso izaten zaila, guraso